23 minutu goizeko 9:00 eta aurreratu dizugu gaur faktorian gonbidatua EH Bilduko Eusko Legebiltzarreko burua izango genuela, Peio Otxandiano jauna egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo, bai. Deskansatzeko tartarik hartu duzu? Bai, egun batzuk gabonetan lasaitzen da giroa eta jisten da bizkat tentsioa ere. Orduan, badira egun batzuk lasai egoteko. Bai, tentsioa horrela bukatu duzuela korten Eusko Legebiltzarreko lansaioa, berehala galdetuko dizut horri buruz, baina asteburuan ikusi zaitugu Bilbon Miribilan Euskalgintzaren Kontseiluak deitu duen ekitaldi horretan, irakurketa positiboa egin du orain arte Kontseiluak, berehala izango dugu gurean Idurre Eskixabel, baina bai entzun genion zuzenean gizarte aldaketa bat eskatzen, zuk nola ulertzen duzu norabidea, nondik jo barko luke gizarte aldaketa horrek? Bueno, nik uste dute Euskara badagoela momentu eta Euskalduntza prozesua momentu berezi batean, esango nuke ataka batean egun da Euskara askotan, historian zehar, eta historia hurbilan ere bai, eta holako momentuetan Euskaliztun komunitateak eta Euskal Herriak oroar jakin izan du aurrera ateratzen, eta berrindartzen, arnaz berritzen, ez? Eta uste dut alako egoera batean gaudela, batetik badago ofensiba bat, oldarraldi judiziala, begira, Kontseiluak manifestazioa dituzuenetik Bilbon urte batzu joan dira, eta ze jauzi eman diren, azkenengo garaietan, sententzia berriak eta batzuk esango nuke espero gabeak. Azkena oraintsu jakin du Auzitegi Gorenak nola konstituzionalera eraman duen enplegu publikoaren legea bera. Plaza guztia perfilatzea konstituzionala ote den. Hemen indarrean egon den araubidea, baina hasiera-hasieratik auzitan jartzen ari dira, edo udalegearen kontrako legea beraz. Hemen jauzi importanteak ematen ari dira, eta gainera diskurso politiko eta sozial batzuk ari dira gorpuzten, esango nuke supremazistak, reakzionarioak Euskararen kontra, esoilik Euskararen kontra, minorien kontra oroar, eta kasu honetan Euskara hizkuntza minorizatu izanik bai, Euskararen kontra ere bai, eta hori guztia gertatzen ari da momentu batean non soziolinguistika berrienak esaten digun hurrengo urteetan erabileran atzera pausu importante bat eman daitekela. Momentu horretan gaude, eta uste dut honek eskatzen duela, jauzi berri bat. Eta ni postu ninduen aretoa beteta ikusteak larun batean. Eta uste dut badagoela grina, badagoela energia, eta hori bide eman bazaiola. Entzun genion, Ibone Bengoetxeari bertan egon baitzen, hizkuntza politikoko sailburua esanaz, gizartea batu egin behar dela. Nola batuko da gizartea? Zuek politikoek izan behar duzue hortan nola bait lemazain? Gizartea ni hor dago. Euskal gizartea hor dago, Euskalistun komunitatea hor dago, eta kezkatua dago, eta kezka hori adierazten du. Eta hortik aurrera behar diena da, baldintzak sortu Euskarak aurrera egin dezan. Eta hortan, hizkuntza politika gakoa da. Hizkuntza politikaren arira justu Kontseiluak hori bera eskatzen du, jauzi kualitatibo bat eman dadila, eta hizkuntz politiketan adostasuna lortzea gaur egun legebiltzarrean indarrak dauden moduan posible da? Noski baietz. Legebiltzar hontan indarrak sobera daude hizkuntza politika berri hori aurrera emateko. Hasi gaitezen lehenik eta behin hizkuntza eskubideen hizkuntza profilen araubidea blindatzeko behar ditugun lege erreformak osatzetik. Orain ari gara hori eztabaidatzen eta urte hontan martxoan ebatzi behar da auzi hau. Eta uste dut, indar harremanak sobera daudela hartu beharreko erabakiak hartzeko. Eta ez da kasu honetan gainera lege erreforma sobera konplexu bat egin beharrekoa. Eta hizkuntza politika berri baten oinarriak adosteko ere, nik uste dut, daudela aukerak. Hau da, hemen Kontseilua bera batuz aldatu prozesuaren bidez, akordio soziopolitiko baten oinarria planteatu ditu. Han egon ginen, bera, Ibone Bengoetxea sailburuordea eta ni neu ere bai. Euskaltzaindia gogoetagunearen bitartez plazaratu ditu jada eta honeko hizkuntza politika berri baten oinarriak ere bai. Bueno, jar dezagun hori mahai gainean eta ikusi dezagun zertan gauden ados. Nik uste dut aukera badagoela. Kontua da, zuk aipatzen duzun tramitazio horretan, hizkuntza eskakizunen tramitazio horretan bide bat hartu duela Eusko Alderdi Jeltzaleak euskara eskakizunak nolabait blindatzeko, baina bazkidean bertan ikusi du nolabaiteko galga, sozialistek diote hori ez dela bidea. Horrek zenbateraino baldintzatu dezake zuk esaten duzun nahikoa den batasun hori, alegia atzera egingo du EAJak? Bueno, EAJak erabaki behar du bere arazoak direnak zenbateraino trasladatu nahi dizkion Euskalistun komunitateari edo Euskal gizarteari oroar. Hau da, hori da gobernu honek
daukan arazo bat, eta gobernu honen indar politikoek berain baitan daukaten arazo bat. Hori ez da Euskal Gizartearen arazo bat. Euskal Gizartean mandatu demokratiko bat eman zuen, azkenen hauteskundetan indar korrelazio bat dago parlamentuan, eta parlamentu hortan abertzaleak gara gehiengo absolutua, baina gehiengo kualifikatua gara. Eta hortaz gain, alderdi sozialistak ere, nik uste dut, egingo balu ariketa demokratiko bat, EH Bildu planteatzen duen proposamenarekin ez dakit zertan zatoren bat. Hau da, hizkuntza eskubideak errespetatu behar dira, bai ala ez. Hizkubide oinarrizkoa dira, giza eskubideak dira, bai ala ez. Nazioarteko araubidearen arabera, bai. Hizkuntzen arteko berdintasuna bermatu behar da, bizkuntza ofizial izanik 3 herrialde hauetan, nik uste dut hori gutxik jazaketela zarantzan. Eta 3, errealitate soziolinguistikoa erreparatuz, izan gaitezen pragmatikoak eta flexibilidade faktore bat ere txertatu dezagun hizkuntza politikan. Gu horrekin ados gaude. Zertan ez dator bat alderdi sozialista printzipio demokratiko hauekin. Hori da, beraiek, EAJak eta PSek argitu beharko duten zerbait, baina hori beraien arazoa da. Euskal Gizartearen arazoak ez dira horiek. Izan duzu harremanik zuek sozialistekin? Honi buruz hitz egiteko? Bai, etengabe dauzkagu harremanak. Eta ponentzia bat eratuko da, parlamentutik aditua pasatu dira, guk aditu hainbat gonbidatu ditugu, era guztitako adituak, eta nik uste dut, honezkero esan dezakegula bat, EAJ planteatzen du lege proposamenak oinarri oso ahulak eskaintze dituela. Hau da, funtsean esaten ari dena EAJ da, uz dezagun hau instituzio lokalen esku. Baina horrek ez du ezer soluzionatuko. Eta aditu beraiek hori esan digute. Eta EH Bildu planteatu duen proposamenak oinarri juridiko sendo batzuk eskaintzen dituela. Hortik aurrera, egin dezagun eztabaida normal bat. Normala zer da. Ikus dezagun zerk eman diezaguken segurtasun juridikoa. Ikus dezagun zeintzuk izan behar dien printzipio politiko-demokratikoak hizkuntza politika garatzeo. Eztabaida hori normaltasunez egingo badugu, gehiengoak sobera daude hemen behar dugun hizkuntza politika hori garatzeko. Esan duzu sozialistekin hitz egin duzuela, zenbaterainoko eragina izan dezake sozialistek hemen Euskal Autonomia Erkidegoan euskararekin duten jarrerak gero zuek Madrilen PSOErekin duzuen jarreran. Esan diozue Madrilen, begira, honekin ez gaude ados, hau gertatzen ari da? Eske gainera honek zerikusi zuzena dauka Madrilekin nahi dugun eztabaida politiko nagusiarekin, eta hori estatus politikoa da. Estatus politiko berri baten abia puntua da aitortzea Espainiak Euskal Herria nazio bat dela. Hortik abiatuko litzateke harreman eredu berri bat. Nazio honena, Euskal Herriarena, estatu horrekin, Espainiarekin. Alderdi sozialistak onartu behar du estatuen izaera plurinazionala, eta onartu behar du nazio aitortza hortatik eratortzen diren eskubiden garapena. Hori da alderdi sozialistak egin behar duen ariketa demokratikoa. Eta hortan, hizkuntzen auziak badauka zentralidadera bateko bat. Hemen nazio baldin badaude, hizkuntza nazionalak daude. Eta hizkuntza nazional horiek behar dituzten politika garatzeko oinarri juridiko eta politikoak behar dira. Hori da eztabaida gakoa daukaguna edo jarri nahi duguna, jartzen ari garen, edo jarri duguna mahai gainean Espainiarekin. Eta gertaliteke Madrildik aitortza hori, onarpen hori iristea, eta hemen Euskadin sozialisteke horren urruti joan nahi ez izatea? Paradosikoa litzateke, ez da? Baina gauza arraroa ikusten ari gara mundu honetan, eta azken aldian are gehiago. Baina hori da alderdi sozialistak eta zehazki PSek egin behar duen ariketa. Nik uste dut asko daukala irabazteko. Nahiko nuke ikusi PS bat perfil, ez dut izango abertzalea noski, baina baskista bateko alderdi sozialista bat hemen, ez? Eta urrunago joan gabe referentzia badauzka, Katalunian, Balear Irletan, Valentzian, Galizian. Hori da nolabait ulertzea estatu bat, beraien nolabait ikuspegi estatalista hortatik, ez? Estatu bat, plurinazionala, benetan plurinazionala. Ariketa hori egingo du, edo zer da alderdi sozialistak daukan proiektu Espainiarentzat etorkizunari begira. Ze ultraeskuinak zein daukan, ze proiektu daukan badakigu. Eta hori da, estatu bat zentralista, autoritarioa, ukatu egiten duena, estatu horren baitan dagoen pluraltasun politiko eta demokratikoa. Horren parean jar daitekeen proiektu bakarra da, estatu plurinazional baten proiektu demokratikoa, baina hori, onartu behar da eta asumitu behar da bere ondorio guztiekin. Hori da alderdi sozialista gure ustez egin behar duen ariketa politikoa. Estatus aipatu duzu lehen, gaur bertan bazegoen bilera bat egitekoa, bitariko batzordearena, Gernikako estatutua garatzeko ez da egingo, eta entzun dugu horren ostean Eusko Alderdi Jeltzalearen ordezkari bat esaten gaur egun libre dituela eskuak
EAJak, eta edukiaren arabera erabakiko dutela beraiek ez direla Sánchezen blokearen parte. Zer ulertzen duzuzuk hitz horien atzean, hor badago nolabaiteko mehatxu bat? Bueno, baina orain arte ere nik esango nuke EAJaren jokabidea kongresuan antzerako samarra izan dela. Hau da, ez da egon bloke bat Sánchezen gobernua sostengatu duena, eta ez da egon programa bat partekatu orain arte egintzaldi honetan, nolabait planteatzeko gobernuari programa bat, eta programa horren inguruan konpromisoak betearazteko gobernu honi. Ez da egon, esango nuke Juntzen partetik nabarmen, baina ez da ere AJaren partetik momentu askotan. Ez dut uste honek aldaketa handire ikarriko duenik kongresuaren dinamika parlamentarioan. Eta gertatzen ari dena da tamalgarria. Hori, hartu da konpromisoak ez betetzea, baina hau ez da gaurko kontua. Azkenengo 46 urte daramagu horrela. Eta honek ondorioz oso argi adierazten du zein den hemen gako nagusia. Hemen joku arauak aldatu behar dira. Aldatu behar dena da nazio honek Euskal Herriak estatu horrekin Espainiarekin daukan harreman eredua. Bestela jarraituko dugu dinamika hontan. Eta honek ez gara matza inora. Estatutu honen arazoa ez da soili betegabe dagoela. Da, nola bete den, eta nola ez den bete, eta eman den involuzio prozesu azkenengo 46 urtetan. Daukagu estatutu bat, betegabe bai, baina gaina kamustua. Eta bi, hau ez da gainera 21. mendean 3 herrialde hauek behar duten marko juridiko politikoa, etorkizuneko gizarte erronkei eusteko. Gizartea bestelakoa da, kulturalki, sozialki, ekonomikoki baldintza berrietan gaude, eta mundu mailako eta Europako testu ingur politiko eta ekonomikoa beste bada, nabarmen. Beraz, hemen ariketa da bat, ze harreman eredu behar dugun, bitariko efektibo bat bermatzeko, nazionen eta estatuaren artean, halako gauza gertatu ez daitezen dinamika honetan jarrai ez dezagun, eta bi, ze autogobernu maila eta nolako autogobernua behar dugun, etorkizuneko horreinkei heltzeko. Hain justu horrekin ari zarete, estatus berrirako negoziaketetan, eta entzun dizugu esaten aurrera pausoak eman direla, zertan? Bueno, nik uste dut hemen ja sartzen gaela momentu gako batean. Hau ebatziko da 2026 garen urtean. Honek ezin dezake gehiago iraun, ez? Ez dakigu hauteskundean noiz izango diren, Baliteke 2026 garren urtea izate hauteskunde urtea. Segurazki hori da eskenatoki probablemena. Noiz ez dakigu, eta inork ez daki segurazki hori, baina nabarmen urrengo hilabetetan ebatziko dauzi hau. Nik uste dut aurrera pausu batzuk badaudela, hemen diskrezioa ez dugu hautsiko. Uste dut espektatibekin ezin dezakegula jokatu. Baina esango nuke hemen auzitan dagoena dela, bat, 78ko erregimenaren bersio autoritario bat gauzatuko ote den, estatuan, ala, estatu hortan ikusiko den irekiera bat, nolabait, estatu horren izaena plurinazionala aitortuz, eta ikuspegi deszentralizatuago bat ekarriko duen estatu bat, baterako bidea edo hasiko ote den. Hori da, horrek esan nahi duen guztiarekin. Horrek mugitzen dituen oinarri guztiekin. Eta hemen gertatzen ari diren gauza asko hortik soik irakur daitezke. Eta hemen guk askotan esaten dugu, Aznarrek esaten duena oso aintzat hartu behar dela. Eta Aznarrek oso garbi esan du, España no es plurinacional. Hor dago nolabait elementu gakoa. Aitortuko ote den, izaera bere ondorio guztiekin, horrek esan nahi duen guztiarekin. Hori ez da aldaketa kosmetiko bat. Hori da sakoniko aldaketa politiko bat. Hori bide hori hasiko den ala ez. Eta beraz, egon gaitezke momentu, esango nuke, historiko gako batean. Eta hor, ustut, ardura handiz jokatu ardugula Alderdi Abertzaleok. Baina bide honetik doazela esaten duzunan, esan nahi duzu Alderdi Sozialista hortan sartuko dela? Bueno, ikusiko dugu. Alderdi Sozialista hor dago. Besteak beste, investidura, Sánchezen investidura posible egiteko akordioak egon zielako. SH Bildu eta gobernarekin zoi, baita EAJ eta gobernarekin, gobernan artean, baina baita ere Katalan Alderdi Abertzale soberanisten eta gobernuaren artean ere, ez? Beraz, hor konpromiso batzuk hartuta daude. Konpromiso horiek gauzatu egin behar dira. Baina hau ez da mehatxu bat, guk ez dugu horrela negoziatzen. Beste ikusten delako horrela negoziatzeak ez duela fruiturik ematen. EAJak bi baino gehiagotan ez, investiduran bertatik esan izan du, 2025 bukatu baino lehen Gernikako estatutua beteko hori adostu dela, eta hori ez da bete. Ez da mehatxu bat, baina galdera da, ze etorkizun izan dezake Alderdi Sozialistak ez badu bidea hartzen. Hau da, zein da Alderdi Sozialistak
alderdi popularrak eta Voxek ordezkatzen duten bloke reakzionariaren proiektuari kontra jardakiokena. Zer da, espada, estatu eredua demokratikoa, progresista eta plurinazionala. Hemen deno gaude involukratuta, ez? Izan behar duguna da, argi honek daukan trasfondo politikoa zein den. Eta zer dagoen jokoan. Eta uste dut ardura hortatik jokatu behar dugula guztiok. Hori lortzeko Sánchezen alderdi sozialista beharko da. Alegia Pedro Sánchezek jarraitu beharko du boterean. Edo behintzat agintean hori lortzeko. Jarraituko du, hauteskundeak aurreratuko ditu, zelen esan duzu baliteke 2026 hauteskunde urte izatea. Estirudi epe laburren hauteskunde aurrepenik gertatuko denik. Estirudi. Nik ez dut uste Sánchez momentu honetan pizgarri daukanik hortarako. Esango nuke ezetz, eta berak ere adieraz izan du publikoki legintzaldea bukatuko duela. Hortik aurrera ez dakigu noiz izango diren. Momentu bat iritsiko da, non hauteskundeak deitu beharko diren, eta oso posiblea 2027 baino lehenago edo gertatzea hori, ez? Ez dakigu. Nik uste dut irekia dagoela panorama, eta estatuak izango den, estatu espainolan ikusiko duen bilakaera konexio zuzena daukala mundu mailan gertatzen arien gauza askorekin. Europaren egoerarekin, ultraeskuinaren igoerarekin Europan, eta mundu mailan oroar marrazten ari den oreka geopolitiko berriarekin. Nik uste dut Sánchez saiatuko dela ultraeskuinaren aurrean irudikatzen ezkerraren nolabait alternatiba bat, ez? Hori noraino eramango duen. Hori da ikusteke dagoena. Guk argi eta garbi daukagu ezkerrak ez daukala etorkizunik Espainian espadu estatuaren izaera plurinazionala aitortzen, ze proiektu hori alabeharrez, sostengatu beharko dute, alderdi soberanistek, ez? Bestelako aritmetikarik ez dago, ez da horrik ikusten Espainian. Ultraeskuina aipatu duzu, Europa maila, baina Espainiar estatuan ere gora egiten ari da nabarmen Extremadurako hauteskunden emaitzak ikustea baino ez dago. Euskal Herrira, Euskal Autonomia Erkidegora etor liteke hori zenbaterainoko hazkunde aurre ikusten diozuzu gauza doden bezala? Bueno, oraintzu inkesta bat atera du Aztikerrek eta Voxi 2 legebiltzarkide emate dizkioz, eta 3. bat ere bidean egon daiteke hurrengo hilabetetako bilakara ikusita. Egon daiteke transferentzia PP-tik Voxera, baina oroar badago eskuineko olatu erreakzionario bat gurera ere iristen ari egena. Gu ez gaude, ez dago txartorik honen kontra. Da, oldarraldi kultural bada, gainera sare sozialetan eta mundu digitalean izugarrizko bidea daukana. Oratu ezagun, estatu batutako teknoligarkia horre daukan botere guztia momentu honetan ultraeskuinaren zerbitzura dagoela. Eta berriki ezagutu dugu estatu batutako defensa estrategia dokumentu bat, zeinak esaten duen, estatu batuek interbenitu egin behar dutela Europako prozesu elektoraletan indar patriotikoen alde, Espainiaren kasuan hori Vox da, ez? Beraz, hemen indar oso bortitzen kontra hariko gara, eta uste dut, oso konstinti izan behar garela, bloke reakzionario hori zer den, eta hori PP eta Voxek ordezkatzen duten bloke reakzionario da, eta PP, kasu hontan bloke reakzionariaren parte da, horregaitik ez da ulergarria, hemen, PP-rekin adostasun politikoak egitea. Berriki gertatu den bezala, Arartekoaren kasuan, edo gertatu den bezala, beste kasu batzuetan, ez? Eta hemen, hau oso garbi izan behar dugu, zaila egiten zaigu, ulertzea, PNU-ek zein PSek, batzuk zein bestek, ze modutan ari diren, nolabait, zuritzen, hemen PP-rekin akordioak egitea, dagoen panoramarekin eta jokoan dagoen guztiarekin. Zer eman duzu ezuek PP-rekin? PP-rekin harremanik guk ez daukagu. PP-ek gaur ordezkatzen du bloke reakzionario bat, eta bloke reakzionario horrek badauka proiektu bat dena autoritarioa. Eta autoritarioa izanik proiektu hori horrekin Euskal Herriarentzat ez dago aurrera biderik. Norbait ari da hemen ja sugeritzen egon daitekeela biarretzi gobernua PP-ena Vox alderdia gobernu horretako kide izan gabe, ez? Nolabait, sugeritzen alderdi sozialistaren abstentzio baten bidez PP gobernatu dezakela biarretzi. Baliteke batzuen ametsa hemen ere hori izatea. Guk oso argi daukagu hor ez dago aurrera biderik Euskal Herriarentzat. PPek oso argi hitz egin du, eta PPek ponentzia baten idatzi du, eta PPren ponentzia honela hasten da. Nosotros, los españoles, Andarrek oso argi izan du, España no es plurinacional, eta oso argi dauka momentu historiko hontan
jokoan dagoena non dagoen jokoan, eta zein den erroa, nolabait Estatu Espainolaren etorkizuna baldintzatuko duen erro nagusia. Enfrentamendu hori nolabait esan da etorri da Euskal Autonomia Erkidegora, De Andresek zuzenan aipatu du politikoki esterminatuko zaituztetela, eta hor, kexatu zarete, ez duzuelako Eusko Legebiltzarraren maire nahikoa babesik ikusi. Eta ulergaitza egiten zaigu, eta mingarria, eta nik uste dut hemen marragorri batzuk gainditu direla. De Andres jaunak bi hitzartze izan ditu, politikoki esangura handikoak. Lehena, esan zuenean, Eusko Jaurlaritza barkamen askatu beharko lukeela, Santoñan, Euskal Gudariek, amore eman zutelako, eta ondorioz horrek ekarri zuelako sublebatuen garaipena, eta ondorioz gerra ostea eta 40 urteko diktadura bat. Nolait, Euskal Herria kulpabilizatuz. Revisionismo historiko ariketa bat eginez, eta frivolizatuz hemen Gernikako bombardaketaren testu inguruan, ez? Hori egin zuen lehendakariaren aurrean eta horrek ez du erantzunik jaso inoren partetik. Eta bi, aipatu duzun beste hitzartzea, ez? Non esan zuen esterminatuko gaituztela indar politiko bezala. Eta horren aurrean inork ez du txintik esan. Esan den gauza bakarra da, hemen tonoa jeitsi imar dela, krispazioa eragotzi behar dela, eta lago kontuak. Eta uste dut hemen oso argigarria izan dela batzuen eta besten erreakzioa. Niri eta han egon nintzen, mingarria egin zait, eta ondoren izan dut honen inguruan hausnartzeko aukera, eta uste dut De Andres jaunak hitzoiek lehendakarien aurrean, parlamentuko presidentaan aurrean, eta indar politiko neusteago bozeramalen aurrean, hitzoiek esan eta gero, inork ez nolabait erreakzio argi bat izatea, hemen gauza asko argitu direla. Eta beste gertakari batzuen aurrean hemen zoru etikoak eskatzen dira, etengabeko interpelazioak egiten zaizkio EH Bilduri, baina uste dut galdera pertinentea dela, ia joko hoien atzean bestelako interes batzuk ezote dauden. Ze benetan bageunde preokupatuta demokraziaren atzerakaen inguruan, hitz hoien aurrean egon barko litzateke erreakzio tinko bat EAJan eta PSen partetik, eta ez da egon. Ze bilatzen dute orduan, ze interes dago horren atzean? Bueno, nik uste dut Pepek interesa dioze EAJ eta PSren partetik. Nik uste dut hemen interes elektoralak hasi dela asko pisatzen, ez? Eta 2026 izan daiteke hauteskunde urtea, eta badago interes bat, eta da, EH Bildu lotzea etengabe gertakari ilunekin edo istiloekin edo alakoekin, eta horrek badauka interes elektoral bat, eta badago bigarren interes bat, eta da, PP nola zuritzen dugun, segurazki 2027an aurrek ikusten dugulako hauteskunde ostean eskenatuko non PPren babesa beharko dugun nahi badugu EH Bildu gobernantzaren ekuaziotik kanporatu. Eta hori da akats izugarri bat lehen aipatutako testuinguru historiko honetan. Eta hori da interes alderdikoiak jartzea herri interesen gainetik. Eta gu horrekin esan nahi dut, eta honekin bukatuko dute, kontu hau, oso lasai gaude. Osea, guk ezin dezakegu baldintzatu beste batzuk zer egingo duten. Guk oso argi daukagu gure erantzukizuna zein den momentu honetan, eta oso leialak izango batzaizki erantzukizun horri. Hor kokatzen dituzu ernaik egindako ekintzen inguruan zuei egin dizkizueten eskaerak? Bai, hemen teleberriak, albistegiak, ireki dira eta titularrak oso lodiak idatzi dira, astebetez edo 10 egunez ernaik egindako ekintza zehatzatzen inguruan, baina De Andres jaunak, PPko idazkari nagusiak EAen, hitz hauek esan dituenean parlamentuan, inork ez du ezer esan. Eta esterminioak dauka konotazio politiko historiko jakin bat. Eta horren aurrean parlamentuko mailak babesa ez ematea EH Bilduren legebiltzarkide taldeari, iruditzen zaidela marra gorri guztiak gainditzea. Eta hemen zenbat zoru etiko daude. Batzuentza dago zoru etiko bat, beste batzuentza beste bat, beraz, joko honen atzean zer da dagoena benetan. Zer da puztu den burbuia mediatiko honen atzean dauden benetako interesa zeintzu dira etengabe EH Bildu biltzeko interpelatzen, noiz eta EH Bilduk oso argi adierazten bere posizioa gertakari bakoitzaren aurrean. Utzi dazu bi gauzan inguruan galdetzen, amaitzeko bata aipatu dituzu hauteskundeak oraindik falta da Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak egiteko, baina zu zerrenda burua izan zinen garai hartan errepikatzeko prest zaundeke, hasi zarete hori pentsatzen? Bueno, oso urruti dago, ez? Lehenik beste hauteskunde batzuk egongo dira. Gauzak ondo bidean, eta jendeak ala nahi izan ez gero, eta nik indarrik biltzen badut,
nik uste dut plana badela, urrengo hauteskunde batzutan ere ni hautagai izatea, baina hori baldintza batzu bete behar dira. Aurretik datoz beste batzuk eta zerrenda buruak aukeratu beharko dituzuen, eta hauteskunde horietan akaso asko hitz egingo da enpresa eta enpresen errotzeaz, eta hor badago gai bat mahai gainean egondan azken egunetan Aiesaren erosketari buruzari gara, aspaldiko Ibermatika, ikusi dugu nolabaiteko, esango dugu, iritzi kontrajarri bat Euskal Alderdi Jeltzale barruan, eta zuek hori salatu duzu, ze gertatzen ari da, nola ulertzen duzue Gipuzkoako EAJak Aiesaren erosketa horri uko egitea, baina beste lurraldeetan eta Jaurlaritzak berak babestea ezinbestekoa dela esanaz. Nik egingo nuken gogoeta da, gobernu honek, eta ja, urte terdi pasa, eta 2025 bukatzen ari gara, beraz, balantzetxo bat egiteko aukera ematen du momentu honek, ez? Gobernu honek adierazi du diskurso berri bat, esango nuke azaleko aldaketa gertatu dela, baina mami gutxi gusten dugu hor. Eta titularrak eta iragarpena asko egin dira, oinarriak behar beste finkatu gabe. Eta hau bada, hor adibide argi bat, ez? Hemen politika industrial berri bat iragarri da, 4.000 milioi euroko inbertsio bat iragarri da, noiz hori iragartzea nekez egin daiteken, hemen dakiguna gobernuan 1.000 milioi euro jarreko dituela funts baten, hortarako sorpetu da, hortik aurrerakoak ikusteke, gauza asko argitu beharko liateke horretarako, ez? Aliantza finantziero bat iragarri da, baina honek adierazten duena da, aliantza horrek oinarri oso ahula dauzkala. Ze kriterioak, jarraitu beharrekoak, oinarrezkoak ez daude bat ere argi. Hau BBKak iritzi badauka eta Kutxak beste bat. Noiz da hor, proiektu amankomun bat egon barko litzatekenan herri ikuspegi gutxineko bat. EAJaren baitan, daude diferentzia nabarmenak. Batzuk nolabait argi daukat interbentzioa gertatu behar dela, horretarako enpresa industrial estrategikotan parte hartu behar dela, eta beste batzuk gehiago ulertzen dute, kasu honetan Kutxaren papera ikuspegi finantziario batetik, ez? Edo rentabilitate finantziarioaren ikuspegitik. Bueno, hori da gertatzen. Oinarri oso ahulak dauzkala momentu honetan gobernu honek ez soilik politika industrialari dagokionez, baita ere migrazioan auzian, baita ere hizkuntza politikan, baita ere hezkuntza politikan, baita ere etxebitza politikan. Nik uste dut behartua egon dela, inflexio puntua markatu eta diskurso aldaketa bat plazaratzera eta ekimen asko iragartzera, baina ekimen horietako askok orain ikusten arien bezala oso oinarri ahulak dauzkate gaur egun. Nik uste dut momentu honek eskatzen duela oinarriak ondo finkatzea. Eta epe laburra alde batera utzi behar dugula, politika daukan gaitzen denbiko larriena epe laburraren esklabutza da, eta interese elektoralen araberako jokamoldeak, ez? Nagusitzen dira gehiegitan, eta hori, albo batera utzi beharko genuke, eta euskal politika gintzak irabazi beharko luke herri ikuspegi sendo bat. Eta planteatu industria politikan migrazioaren auziari aurre egiteko, ze adostasun behar diren, nola ingo dugun hori, eta ez, momentu honetan, zoritxarre, segurazki, interes elektorale bultzatuta eta inkestak eskutan, hartu erabaki batzuk oso prezipitatuak eta nik uste dut gainera ultraeskuinaren marko indartzea datozenak. Peio Txandiano EH Bilduren bozeramailea Eusko Legebiltzarrean eskerrik asko eta urte berri on. Mi esker eta berdin, guztiak.